kirolerako gogoz badagoena. Haupa! Haupa, oso ondo. Eutxi! Kaixo! Egunon! Bueno, hemen gaude Gaztetopagundeko lehenengo egunean, justo kanpindendetako sarrerara iristen, eta jendetza. Bai, jende pilo bat. Orduan, gure misioa zen da ikustea ezker abertzale gaztearen benetako izaera. Hori da, kanpindendak nola montatzen dituen, beraz? Goazen ikuste! Zelan? Oso zorabiatuta. Apurrat zorabiatuta ez da? Ei, egunon. Ia, zatoz. Zenbat etorri zarete? Bederatzi pertsona. Eta segatik, zuek geratu zaite lanean eta besteak eskakeatu dira? Bai, bueno, Hemen hiru zaudete. hiru, eta gero beste hiru kanpindendetan dauzkagu. Kanpindenda barruan, basanatuko ditugu. Guazen. Egunon! Tipo lotxatia igual. Bai. Zuera alpertuta. Ikusten da. Kaixo! Tranquil, ez? Oh. Txetorritxeta, ondo. Kampin handizuna montagu. Ikusi dugu nahiko indio itxurako kanpindenda daukazuela. Apase ziuzko mantxe, Punto de referencia moni, pinigu en plan galtzen bagatoriana ordoko kanpinera. Ni heldu nahi zena mentzatu gure zirkoa heldu dela topatu da, baina ez. Baina konturatu gara ez daukazuela kanpindendarik, hemen egin barru zuelo edo? Bai, lau egun amentxe. Kera, eskuz lorik etxe, Igor! Ba, a ber, topatu dako, zure lagunak pixka galduta daude edo zure faltan, nondik zaude? Ja topatu duzu? Zergatik zara Igor Papardo? Igor Papardo eta ahate bat, oza, holan gorre zaituzte. Venga, egonko gara. Zure zain gaude, Ikusi dugu negozio txiki bat ere montatu duzuela hemen. Hau estanen negozio nena da, Zure lagundarena? Errikideak bai, baina... Nondik zatozte? Oñati. Eta txuflak ekarri dituzu, baina nondik ateratako txuflak? Onedia fan emendikeko antiejuak. Gonzalo gabe etorri naizta. Asko bezala. Bauki. Arazoak edo ondo doa? Nik uste ondo doala, baina ez dakit. Amaia, hacemos da. Ondo Amaia. Kaixo! A ber, baten bat. Unai, ze moduz? Elegante, oso ondo. Bai, elegante etorri zara. Primeran. Bueno, alkandora ez da dit, bai, bastante elegante, topagun izteko igual bai, ez? Askoz beten nauzu, tio. Jolaston negoen bakarrik. Gure bai. Atera gaitezke selfiean? Bai. Vale, ba. Eske inoiz, inoizen izateratzen selfietan. A ber, egingo jazu lekutsu bat. Osea, ze kuadria berezi, bai jarri denok. Bat txistua jotzen, txirula jotzen. Badakizu jotzen? Eta bestea txando egaten, nondik atera duzu txando? Nire lagun baten. Ziko jazu probatzen, mesedez. Doraemonen txano egalaria! Ez ikusi dut, gune osoko kanpandendarik handiena. Opa, egunon! Ondo. Hementxe, eske ikusi dugu, urrunetik ikusi dugu gainera. Osa, zelako kanpindenda txarra, zema sartuko zaite hemen? Hemen bit erdi. Opa. Poporo. Poporo. Mesedez, Aupa! Kaixo. Laguntza behar duzu? Ez, jazta, moldatu behar. Saberan du naiz. Bueno. Zero jodas. Ez que hola ezin da, bizkarretik hau da, tradizion. Eta hitzaldiren bat, Hola intxenoa. ze hitzaldi? Ez dakit. Gezurra esango baduzu prestatu bat, euki buruan bat. Dira, ipen. Esan digate, kanpe egian zonin txalde honi, ba? Guazen.
barra, heldu gera lemoara. Kaixo kuadrilla. Montetan gabiltza, bukatzen ja. Bederatzietatik montatzen da oraindik ez duzu edortu? Ez. Herriko gaztedi guztiari deialdi bat. Hor zauden Euskal Herriko gazte, badakizu hau montatzen? Zatoz. Gehiagotan! Agertu! Laitekelako! Agertu! Kaixo? Zeo zer, topaturako? Esaldi bat! Zer bai? Ez aldi guzu ezer esan nahi? Afuera, jendea sosa bat. Zalantza bat daukat. Zuek nola egiten duzue? Horrela borobiletan, edo zuzen. Eta mendik aurririk borabietan. Ze asmo daukazue topagunerako. Nire ustez mozkor bat bai hartu beharko. Nire asmoa jatea eta jango dut bapo. Resaka gordeko dut agian biharko. Oi. Opa irati! Hemen gaude Maite eta Ametxekin, Lesbian Matxinada eta Lumagorri elkartekoak. Hitzaldi honekin ze nolako mezua helarazi nahi duzue gazteriari? Bueno, batzutan ere aipatzen da, orain ere gainera titularretan oso nabaria da, eskuina datorrela, trifatxitoaren kontua, baino berez eta Euskal Herrian kokatuta nik uste dut aurrera begira dagoen erronka da beste eredu baten inposaketa, hau da alderdik instituzioak hartu dute mugimendua eta kalera itzuliko dute kapitalismoz josita, diruarekin eta beste mezu batzuekin. Hau da, gure lagun eta ahizpa migranteak ez dituzte kontutan hartuko, polizia bera ere bai, poliziaren aurpegi garbiketa bat egingo dute olako ereduetan, eta aurrera begira daukagun erronka ez da txikia, eta ez da txikia eta itxikia, eta horregatik uste dugu gazteak eta beste eremu asko ere bai, baino ona bueltatuta gazteak ezinbestekoak izango direla borroka honetan, LGTB eta transbolio marika borroka hau bere tokian jartzeko eta Stonewalletik etorritako Stonewallen gertatutakoa hemen mantentzen jarraitzeko. Azkenean hau da oso mugimendua eraldatzailea eta horrela izaten jarraitu behar.
Gaur topagunean gaude Izarrekin azaltzeko zer dela eta aurten kontzentrazio hau egitearena protokoloaren gaiaren harira inolako erasorik egon ez baldin bada. Azaldu duguzu pixka bat zer dela eta erabaki hau eta ekintza hau egitearena. Bale, azteko esatea erasoak aurreko topaguneetan ere gertatu direla. Salaketak jaso izan ditugu, telefonoa erabili izan da, baina ez dira izan eraso batzuk intentsitate altukoak edo ondorenera erantzun sozialaren protokoloa aktibatzekoak. Hori batetik, baina bai ikusten genuen, badirela urte batzuk ja, topagunetan protokolo bat existitzen dena eta martxan jartzeko prest dagoena, baina agian inorretzela enteratzen, ez? Eta guretzat eraso sexistak jasateko arriskua bera bada nahikoa arrazoi egiteko horren aurkako aldarrikapenak. Eta horregatik, aurten prebentzioaren gaiari horrelako garrantzia ematearena. Azaldu guzu protokolo honek nola babestuko lukeen pertsona bat eraso bat jasaterako orduan edo ze laguntza eskaintzen altzaizkion? Azteko dago erasoen aurkako telefonoa edo, protokoloaren telefonoa, orduan edozeinek jasaten badu eraso bat, baina baita ere ikusten badu eraso bat gertatzen ari dela edo gertatu daitekela, telefono hori, telefono hortara dei dezake edonork, segurtasuneko kideok laguntzeko pertsona horri edo erasoa jasaten ari den pertsona horri eta gure baliabideak eskaintzeko. Batetik hori eta gero bestetik dago bidezainduaren proposamena eta da seinalizatzea eta babestea bereziki herriko bide zentralak, guk nahi dugulako bide horiek izatea denontzako seguruak, nahi genuke Lemoako herri osoa izatea segurua, baina guztira ez dira iristen, ez? Horregatik markatzearena bereziki segunetan gauden seguru, segune diren guretzako okupatu beharrekoak, eta hori da bide zainduaren proposamena. Eta guretzat erasoak gertatu ez daitezen bermeak gera neska feministak, azteko berme garrantzitsuena gera neska feministak, eta nahi genuen horrekin hasi topagunea. Aldarri potente batekin, topagunea betetzen dugu neska feministek, eta gure gainetik ez dira pasako. Lemoara etorri gara, arratsaldea da, eguzkia gurekin dugu, eta bagoaz ikustera behar jendeak zesaten duen. Esaidazue, bihar ikustanako ditugun 3 tailer. Lortu garen ere bai da, juerga bota, baina bitartan ere egin baduzu apur bat, ez? Bestarekin konpaginatu. Bale, esaidazu, bihar dauden 2 hitzaldi. Bihar zein zan? Esaidazu, bihar dauden 3 tailer. Desheterosexualizazio tailerra. Zu ere juergarak itera zatoz, ezta? Ez, eta ikastera. Blokeau ingea, baina berez tailer eta etorri geha, parranda dago ez geha etorri. Ja, ikasi ditu. Eta ze kontzertu ikusi behar duzu gaur gauean? Ez dakit, oainik dezit, beharra du, jende gehiagiga. Ez dakizu ez da ze kontzertu dauden, ezta? Zutagar. Txandalazek ere bai? Berandu zoazte, osea. Gero juerga? Bai, bihar eta etzi ere, Oso ondo, eta tailerrak? Txaldira, fijo. Torri hona. Ze kontzertu nahi duzu ikusi gaur? Eskean Kristo. Arri ginen, ari gara. Arri ginen, ari gara. Bulkada berriak independentzia. Kaixo, hementze gaude, gune nagusian, hain zen ere gaurko, aurtengo gaztetopagunearen abestia egin duten 2 taldeekin, alde batetik Peio Eskean Kristonekoa eta bestetik Izaskun Vinagre de Modernako kidea. Aurten zuek biok, Eskean Kristo eta Vinagre de Modernak abestia egin duzue, biok zarete bat soilik gizonez osatutako taldea, beste bat soilik emakumez osatutako taldea, biak arratiekoak zari, Zer da zuentzat hemen egotea gaurko bezalako egun batean? Kristona goizetik urduritasuna, hemen parte hartzagatik eta posik.
polite berez da, evento guzti hau, jaialdi guzti hau, eta ganera, ratien einde, ondino politagoa, eta guretzat bai hartzean dau beste relevantzia bat, eta beste ilusio bategaz gatoz, zelan ez? Gaztetopa gune honetan emakume musikari asko dauzkagu, baina ez daude hainbeste nolabait soilik emakume osatutako taldeak, eta Vinagre Moderna soilik emakume osatutako taldea da, eta ez dakit zuentzat zein garrantzi daukan horrek emakume musikariak eta batez ere rock and rolla egiten. Bueno, garrantzi handia ze hori esaten duzuna gaude asko, musikaria garenak, emakume asko, baina holtza gainean ez dakigu zergatik gero gitzi topatzen ditugu, da orduan danak emakumeak izatea, gure artean sortzen da konplizitatea eta rolloa susberdina da, eta animatzea bebai, emakume gehiago holtza gainera igotzera. Sorkuntzan diarduena aldiro sortzen delako. Behar duzu zerbait? Behar duzu zerbait? Ongi zaude, bale? Ze behar duzu? Gera.